Hau hirugarren nahastea da, esperimentua. Materialak dira ura, lurra, iragazi bat, paperez eta koladore batekin eginda, eta goiara bat. Hasteko lurra uretan botako dugu. Ondona hasiko dugu nahaste bat osatu arte. Amaitzeko iragazitik botako dugu eta ikus dezakegunez ura bera joango da eta lurra goian geldituko da. Ikus dezakegunez ura bera joaten da eta lurra hemen goian gelditzen ari da. Lurra hemen goian geratu da eta ura hemen azpian. Lortu dugu lurra eta ura sakabanatzea. Hau da esperimentuaren amaiera.